Konzentratzen gara hemen, iraiaren 15ean Zarrakastelun egondako istripu batengatik, istripu horretan migrante zen langile bat, 62 urtekoa, hilda gertatu zen. Lehenengo esan behar duguna bada, naiz eta trafiko istripu bezala konsideratzea, legeak diola, initirin ere diren istripuak, hau da, lanetik etxera, etxera lanetik zoazenean, lan istripuak direla eta horrela ikertu behar direla ere. Eta bestetik hainbat itzala daudela kasunen atzean, esaterako langilaren kontratua, azken kontratuan jartzen du Kaparroson, zela lan zentroa, bera bizitzen Figarolen, arraro samar bada, 30 kilometro horiek txirrindulaz egitea goizeko 6etan. Bestetik ere gizarte segurantzan agertzen da 12an bukatu zitzaiola kontratua, eta ondoren, ez dakigu noiz, luzatu zitzaiola kontratua 15 arte, zehazki hil zen egun arte. Eta gainera jakin izan dugu, pertsona hau, Hego Amerikakoa zela beste talde batekin, bizi zirela, han mendialdean, txabola batean, oso baldintza txarretan. Horregatik gatoz lan ikuskaritzara gaur, hainbat galderak botatzera, jakin behar dugu non zegoen lanean, ze kontratu mota zuen, zegoeran zegoen, norazi joan, edota enpresa horretan prebentzio neurriak hartuak dauden, ez? Argi duguna da, zalantzak argitzeko eta ardurak exigitzeko ikerketa bat egin behar duela lan ikuskaritza. Duela bi urte ja salatua genuen landa eremuan, esplotazio eta prekarietate egoera ugari badaude, baina oraindik ere ez lan ikuskaritzaz Nafarroako gobernuak ez dute inolako neurririk hartu, eta horregatik kontzentratzen gara gaur hemen, bereziki egoera arraro hau salatzeko eta ikerketa exigitzeko egitea jada.